Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak aztertuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Gizarte segurantzako afiliazioak urte arteko 1% egin zuen gora urtarrilean. Hilabete horretan inoiz izan den daturik altuena. 1.124.000 afiliazio gaindituta. Gizonen eta emakumeen afiliazioa 1% eta 0,9 igo zen urrenez urren. Lan merkatuaren bilakaera onaren ildotik, erregistratutako langabezia 1,1% jaitsi zen urte batetik bestera. Lanbidek 108.000 langabe inguru zenbatu ditu. 2025ko urtarrilean baino 1.221 gutxiago. 2008tik urtarrilerako kopururik txikiena. Azkenik, ekarpen negatiboa industriaren ekoizpenak egin zuen. Abenduan, ezen hazkunderik izan aurreko urteko hilberarekin alderatuta. Ondasun mota guztien produkzioa murriztu zen. Ekipo ondasunena izan ezik, horiek 3,6% hazi baitziren. Hurrengora arte!